place live on high. Dance to the fire and I never die. I dance on a face so bright summer sea. I am the lord of the baby's mystery. I slip in the car and laugh in the rain. Heziketa premiarizak eta sexualitatea aurten 2013-2014 ikasturteko ikastaro berri bada. Orain arte sekula egin ez duguna. Bai gaian nolabait ikututa zegoen beste ikastaro baten, baina ez zola 32 orduko ikastaro bat, ez? Gasteizko Emaize Sexualitate Zentroarekin batea emango dugun ikastaro bat izango da. Eta, ideia sortzen da alde batetik eskolatik badelako urte batzuk sexualitatea lantzen dela, eta beste alde batetik aniztasun funtzionala, edo heziketa premia bereziak ere lantzen ditugula, eta nolabait aukera sortu zitzaigun biak uztartu eta Emaizerekin batera elkarlanean ikastaro emateko. Ez zitzaiok jabetzea dagokigulako edo ez zitzaioi dagokigulako ere heziketa premia berezia dituzten pertsonak eta aniztasun funtzionala dutenak pertsonak diren heinean bereen sexualitatea ere egunerokoan parte dela eta horre guk badaukagula zer ikusia eta zer ikasia. Eta ikastaro berria da, beraz ilusioz eta gogoz heltzen digun gai bat da, eta asmo honekin gatoz, eta emaitzak denborak emango dizugu. Beraz, gai honetan edo bi gai hauetan interesa duen edo nork parte hartu dezake, bai ezitzai galako edo bai beste gabe bat zein beste gai interesatzen zaiolako, eta animatzea beste ikastaroan parte. Dance, dance, wherever you may be. I am the lord of the dance set. I live in you if you live in me. I lead it all in the dance set.